hilabete daramatzate eskualdeko ikasleek klaseak etxetik jarraitzen, eta horrek hainbat aldaketa ekarri ditu euren eguneroko jardunera. Nik uste aldaketa garrantzitsuena edo nabarmenena dela orain dena telematikoki egiten dugula dena ordenagailuz, eta azken finean horrek suposatzen du ordenagailuarekin ematea egun osoa. Orain konfinamendu egoera dela eta klaseak Skype bidez egiten ditugu eta batez ere lanak bidaltzen dizkigute egiteko. Nire lagunak berdin egiten dute, plataforma ezberdinetatik, baina azken finean eman behar diguten edukia ematen digute plataforma ezberdinetatik. Badaude irakasle batzuk unibertsitatean bezala ematen dizkigutenak, beste batzuk ez dute ematen klaserik eta beste batzuk PowerPoint bat jartzen dute eta irakurtzen dute bakarrik. Hasieran guztia hasi zenean aukera bikaina bezala ikusi nuen denbora gehiegi eskaini behar zaien gauzak egiteko. Azken finean etxean egonda denbora gehiago duzulako, baina ez, kontrako esaten ari da. Maila ireki orduko lan berriak dituzu egiteko. Bat edo bi arlo bakoitzeko, baina 5 arlo dira, beraz, lan kopuruak gora egiten du. Esan behar dut nire kasu pertsonalean nahiko ondo eta nahiko eroso eramaten ari dudala konfinamendu hau, baina egia da ere unibertsitateko kontua nahiko kezkatuta naukala. Azken finean, ordenagailu baten bitartez, ezin ditut egin klase presentzial batean egiten dituen gauza berak, eta adibidez, irakasleen azalpenak edo eta direktrizeak ez dira klase presentzial batean bezala ulertzen. Eta nire ustez guzti hori azken finean handicap nahiko garrantzitsu bat da gure bizitza akademikoa modu normal batean eramaterako orduan. Naiz eta telematikoki klaseak eman eta etxeko lanak bidali, sukaldaritza ikasten dugunontzat uste dut atzerapen bat dela, zeren gu gehien lantzen duguna praktika da. Eta orduan ez dugu ezer aurreratzen. Koronavirusak eragin handia izan du nire ikasketa prozesuan. Goi mailako ziklo bat ikasten nabil eta 2. urtea. Eta, dakizuenez, 2. mailan 3. hilabetean lan praktikak egin behar dira. Eta, nik atzerrian lan praktikak egitea hautatu nuen eta Poloniara bidali ninduten. Eta, koronavirusa dela eta uste dut martxoaren 22an izan zela, etxera bueltatzeko esan zidaten, eta orain ezin ditugu lan praktikak jarraitu, eta pixka bat blokeatuta geratu da guztia. Kontua da, pantaila baten atzean egoteak asko aldatzen dituela gauzak, eta azalpenak ez dira berdin ulertzen. Gainera zalantzen kontua ez da batere erreala. Egunero 11 email heltzen zaizkigu, lanak normalean epe muga oso laburrak izaten dituzte, eta niri behintzat lana eguneratuta eramatea oso zaila egiten zait. Pertsona guztien baliabide eta baldintzak berdinak ez direla nabarmendu dute ikasleek. Nire kasu pertsonalean esan behar dut ez daramadala hain txarto, azterketak kendu dizkigute eta hori bai egin duela lan gehiago eukitzea, baina lan gehienak talde lanak dira eta hori pixka bat saia jartzen digu, ez delako hain erraza egitea Skypearen bidez unibertsitatean egongo bagina bezala. Ni etxean badaukat wifi, badaukat ordenagailua, eta orduan asko erresten da lanak egitea, baina nire klaseko jendea batzuk ez daukat ez da ordenagailurik, ez da wifia, batzuk dira 5 etxean, 3 daude ikasten, eta orduan hori traba handia da. Goiza pantaila aurrean eman behar duzu, informazioa edota azalpenak jaso nahi badituzu. Hori bai, ordenagailurik edota interneterik ez baduzu hor konpon. Ez dute kontuan izan, baliabide hauek ez dituen jendea dagoela. Ez dute ez da galdetu ere egin. Eta unibertsitate publikoa izan da,
eskatzen den guztia gure eskumenera egon beharko litzateke. Baliabide digitalei dagokienez nahiko eskas gaude. Osea, guri unibertsitatetik esan digute diru asko gastatu dutela baliabide teknologikoetan, doktrina digitalean, irakasleentzat zuzenduta, eta guk ikasleok ez dugu ezer ikusi oraindik. Osea, klaseetarako Google Meet programa erabiltzen dugu, eta naiz eta programa nahiko erosoa izan klase bat planteatzerako orduan, nahiko eskaz geratzen da klase presentzial bat eskaintzen dituen abantai osoak ordezkatzeko. Eta nire ustez, unibertsitateak eskaintzen dizkigun baliabide hauek nahiko eskazak dira. Egia esateko ni zentzu horretan ezin naiz kexatu. Etxean bi ordenagailu ditugu, inprimagailua eta wifia. Egia da wifiak batzuetan arazoak ematen dituela, eta inprimagailuak batzuetan ez duela ondo funtzionatzen. Baina orokorrean ondo moldatzen ari gara. Hala ere, bai ezagutzen ditudala hainbat ikasle arazoak izaten dituztenak. Adibidez, herri txikietan bizi diren ikasle batzuk. Eta horren ondorioz konexio txarra izaten dutenak. Irakasleekin egiten ditugun bideodeietan, jada, azalpena ulertzea zaila bada, konexio txarra izateak asko zailtzen du egoera. Eta bestaldetik, bai ezagutzen ditut beste ikasle batzuk etxean behar bada ordenagailu bakarra dutenak. Bi anai arreba direnak eta biek behar dutela ordenagailua. Gurasoek bai lan egiteko behar dutela ordenagailua. Eta zentzu horretan partekatzea oso zaila izaten da, gainera lehen esan dudan moduan momentu oro e-mailak heltzen zaizkigunean. Eta askotan irakasleek ordutegia errespetatzen ez dutenean. Baliabiderik ez dituen jendeak ze egingo du? Azterketa barik eratuko da? Arlo guztiak suspendituko ditu? Ez da zuzena, ez haientzat, ez inorrentzat. Aste Santuko porrak baino lehen egin nuen nik nire lehenengo azterketa konfinamendu egoeran gaudenetik. 21 pertsona geunden azterketa horretan, guztiak bideodeian, kamera eta mikrofonoa piztuta. 11 zaratatxo entzuten ziren aurikularretatik. Desastre hutsa izan zen. Azterketa bukatu ondoren hainbat ikaskederekin hitz egin nuen, eta guztiok bukatu genuen berdin azterketa. Ikaragarrizko buruko minarekin. Eta azterketa niri behintzat ez zitzaidan batere ondo atera. Benetan kezkatzen nau horrelako baldintzetan egiten ditugun azterketak, gero notarako kontuan izatea. Etorkizunari dagokionez, ikasle gehienek oso ezegonkor ikusten dute konfinamenduaren osteko biharamuna. Aurrera begira oraindik ez digute zer esan, baina nire ustez ez gara bueltatuko. Nire unibertsitateko lagunei ja esan diete ez direla bueltatuko klasera, eta nire ustez gu ez gara bueltatuko. Ez daukat oso argi zeintzuk diren nire aurreikuspenak, orain dena oso blokeatuta dagoelako, ez digute inongo informaziorik ematen lan praktiken inguruan, eta zer gertatuko denaren inguruan, eta ez dakigu lan praktikak aprobatuko dizkiguten, edo hurrengo urtean egin beharko ditugun, baina hori guretzat arazo handi bat izan daiteke, ikasle askok hurrengo urtean unibertsitatera joateko intentzioa dugulako, eta hori guretzat oztopo handi bat izango litzateke. Egoera honek izugarri desmotibatzen nau. Egunero ohetik altxatzea espero zaidan eguna pasatzeko lur jota uzten nau. Etorkizunean ikasketak jasotzeko modua orain erabiltzen ari garen berdina bada, gradua utziko nuke. Ez nagoelako batere motibaturik ez da prest horrela jarraitzeko. Lehen gogoz egiten dituen lanak orain gogo barik egiten dituelako, presaka eta ezebez ikasi gabe. Aurrera begira, ez dakigu ezer, ez digute ezer esan, baina beraiek ere ez dakitelako zer gertatuko den kurtsoarekin, eta itxaron beharko dugu, besterik ez. Beti esaten dut neure
ikuspegia nahiko eseptikoa dela. Azken finean, irakaslek egunero bidaltzen dizkigute lan pilo bat, egunero gehiago, eta egunero saiatzen dira karga lektiboa handitzen. Pentsatzen dutelako lan hauek azterketako edukiak ordezkatuko dituztela. Baina nire ustez hau akats oso nabaria da, eta esan behar dut ere irakasleen partetik enpatia falta oso nabarmena susmatzen dudala, eta hau nahiko tristea da egoera honetan. Ni bigarren batziargoan nago, eta aurten selektibitatea egitea tokatzen zait. Selektibitatea printzipioz uztailera atzeratu digute, baina ez dakigu ondo zer gertatuko den. Gure etorkizuna guztiz airean dago, eta niri behintzat horrek kriston estresa eta ezinegona eragiten dit. Ez dakit, hurrengo urtean nahi dudan karreran sartu ahal izango naizen, ala ez. Ez dakit selektibitatea nolako baldintzen egingo dugun. Ez dakigu eserrez. Eta horrek asko kezkatzen dago.